Arratsaldeon, Hondarribi, ore eta placer bat da zuekin gaur hemen egotea. Onantzan entorrenean konturatu naiz, Hondarribi dela gure Euskal Herriko lehenengo eta azkenengo konexioa astero. Zeren hemendik, Hondarribiko aeroportotik, joaten gara Madrilera astero, tentsioarekin arduratzu, gure herria ordezkatzera, goazara, eta gero, ostiraletan, posarekin, ja, deskantzatuta, eltzen gara ona. Horregatik, ore bat da hemen, zuekin gaur egotea. Dakizuen bezala, urrengo igandean, hauteskundeak ditugu, baina aldi berean erronka bat daukagu. Zen dakizuen bezala, udan gaude, batzuk oporretan, eta aldi berean batzu ja baita nekatuta, ez? Joan ziren eta joan ginen bozkatzera maiatzaren 28an eta berriro daukagu konpromiso hori igande hontan. Ordun horregatik erronka bat da. Gainera bertzek aipatzen zuen, ez? Guk uste dugu aukera bat daukagula bozka gehiago lortzeko, hobeto ordezkatzeko gure herria han Madrilen, eragin egiteko indar gehiago izateko, beti gure herriaren alde borrokatzeko hango erakundeetan. Eta aldi berean, gaur uztailaren 18a izan da, ezin da ahaztu ze data den, ez? Fasismoaren urteurrena, han hasi zen estatu kolpe bat, eta fasistak egon ziren 40 urtez boterean, eta beste hainbat urte opari bezala, esaten den bezala. Hain justu, ona eltzerakoan Peiorekin egon naiz, hizketan, Peiok pairatu zuen poliziaren errepresioa oreretan badira 40 urte, Madalenetan, eta bertze aipatzen zuen bezala, ara Madrilera ere goaz memoria egitera. Batzuk nahi ez duten memoria egitera, eta gure herriak ahazten ez duena. Kaixo, Peio. Eta badaukagu ere erronka hori betetzeko beste 3. puntu, eta justu Zarautzen atzerriko kazetari batek joan den astean galdetzen zian, ea zergatik Euskal Herriko bozkak hain ezberdinak ziren, ez? Erakusten zian estatuko mapa bozka elektoralekin, eta hor oso argi hartzen zen Euskal Herria eta baita ere Katalunia. Eta hor pentsatzen nuen, ez? Badagoela beste 3. arrazoi bat bozkatzera joateko, eta da argi agertzeko Euskal Herriko mapa, erakusteko Europan eta munduan hemen ezberdin bozkatzen duen herri bat dagoela, izaera ezberdin daukana, azken finean nazio bat garela, eta horregatik badagoela ere beste 3. arrazoi hori. Eta behitu, Gipuzkoan abiatutako aldaketa oraindik eta sakonagoa egiteko aukera daukagu igande honetan. Kristolango emaitzak lortu genituen maiatzan, hauteskundeak irabazi genituen, Maialenek irabazi zituen hauteskunde horiek, eta guk ez daukagu sabairik, ez daukagu mugarik, badaukagu aukera bat, hor inkestak ja argi agertzen da inkestetan zen olako emaitzak lortuko ditugun, baina pasatu behar ditugu dauden prebizioak. Horrela egin genuen maiatzan, eta aukera daukagu igandean berriz errepikatzeko. Azkenean, Gipuzkoarren baloreak oberen ordezkatzen dituen alderdia Euskal Herria Bildua da. Bai, balore errepublikarrak, antifasistak, euskaldunak, abertzaleak, aurrerakoiak, hobeki ordezkatzen dituen alderdia Euskal Herria Bildu da, eta horregatik bozka eskatzen dizuegu. Guk hitza betetzen dugu, eta zuen bozkak ekintzetetan bihurtuko ditugu. Decía que el domingo tenemos la oportunidad de repetir y de profundizar el cambio que se produjo en Gipuzkoa y en Euskal Herria el pasado 28 de mayo. El partido que mejor representa los valores de los y las guipuzcoanas es Euskal Herria Bildu. Valores republicanos,
abertzales, progresistas, antifascistas, feministas, euskaltzales, es Euskal Herria Bildu quien mejor representa esos valores. Y además lo decíamos, nosotros y nosotras cumplimos la palabra dada y por ello queremos convertir vuestros votos en acciones en Madrid, seguir mejorando. Tenemos una oportunidad de seguir profundizando en derechos para esta sociedad, para toda la ciudadanía vasca. Nik jakin badakit. Jakin badakit hemen zaudetenok bozkatzera joango zaretela igandean. Ziur nago, ja, agian batzuk ja bozkatu duzue postaz. Baina, Mertxek aipatzen zuen, bozka guztiak behar ditugu eta horregatik, mesedez, animatu zuen inguruetan dituzuen lagunak, familiarrak, lankideak, auzokideak, guztiak bozkatzera joateko. Ezin da ez da bozka aurrerakoi bat etxean geratu. Igandean danok bozkatzera, mesedez. Eta besterik gabe, nik amaituko dut, hori bai, gora Hondarribia, gora Euskal Herria Bildu, eta gora Euskal Herria askatuta.